gauzak, nolabait, gauzak labur esateko obsesioa beharra da nire beste obsesio nolabait idazkera kasi kapoistikoa erabiltzea eta orduan potoloa da, baina barruan dagoen dena nolabait printzez beteta dago, esaldi laburrez aforismoa dira asko, mikroekin berreun. Luze dagoen gauza bakarra da novela baina hori ere nik uste dala novela baten gidoia eta antzerkiarekin ere obsesio marra da eta hor dago asko antzerkia kostatu zait gehien kostatu zait gara idaztea antzerkia hor dagoen horrazaz aparte gaia poesia bera da gaiak berak eskatzen zuen eta sakotasun pixka bat eta hori gehien kostatu zuen narratiboa, egia esan fondo gustora idatzen eta oso beketianoa da testu erabat beketiano kalaka egin gabe doa lagun personalien artean baina ezin dute elkarren artean komunikatu eta ari dira eta ezin dute bi personen artean ezin dute komunikazio lortu, ez dakite nora digoazten, zer egiten duten, nun dauden, eta alderretik, beketen nahiz eta egia esan hobeto moldatzen gustorako Andreari baduzen?